Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur otsailak 19 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Oraingoan Xabi Kamarero izango dugu, Urtz taldeko partaidea dena. Hau, haien diska berria aurkeztera dator eta esnatzean izena dauka. Hau ikusteko aukera Zentral Aretoan martxoaren 15ean izango dugu. Baina honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1878an Thomas Edisonek fonografoa patentatu zuen. Urte batzuk geroago, 1926an, herri frontearen garaipenaren ondoren, Espainiako bigarren errepublikako lehen gobernuaren hasiera Manuel Azañaren gidaritzapean. Egun berean, baina 1942an, bigarren mundu gerran, Franklin Roosevelt presidenteak Amerikako Estatu Batuetan bizi ziren japoniarrak sortuko zituzten kontzentrazio esparruak sortzeko dekretua sinatu zuen. Eta bukatzeko 2008 urtean, Fidel Castrok uko egin zion Kubako presidente izateari. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Astelenean, zinea egongo da Txandreako Salestarretan. Korrika kulturalak antolatuta, Bizkar Soro filmaren emanaldia eginen dute Txandreako Salestarretan. Arratsaldeko 6:30 pantailaratuko dute. Josu Martinezek zuzendutako fikziozko luzemetraia da Bizkar Soro. Bizkar Soro herria ez da existitzen eta eraberean Euskal Herriko edozein herri izan daitezke Bizkar Soro. Bizkar Sorotarrak fikziozko pertsonaiak dira eta eraberean euskaraz bizitzeagatik jazarriak izan diren euskaldun guztiak dira Bizkar Sorotarrak. Asteartean, ipuin kontalaria egonen da Mendillorriko Zibiboxean. Bentura Ruizen eskutik ipuin zulatua ipuinen kontakizuna Mendillorriko liburutegi publikoan. Arratsaldeko 6:00 hasiko da eta 4 urtetik gorako haurrei zuzenduta dago. Asteazkenean, alde batetik Arrosadiako liburutegiko irakurle taldeak erabili Goldea hilen hezurraren gainetik Olga Tokarzuken liburua izango du hizpide. Amaia Apaulaza liburuaren itzultzaileak gidatuko du saioa, arratsaldeko 6:30. Bestalde, liburu aurkezpena egongo da Iruñeko Planetarioan. Joseba Sarrionaldiaren munduari bira eman zion ontzia liburua aurkeztuko dute Iruñeko Planetarioan. Sarrionaindiak berak eta proiektuaren sortzaile Oiane Garmendiak eta Mirentxu Oteizak egingo dute solasaldia. Arratsaldeko 7:00 Iruñeko Planetarioan. Ostegunean, alde batetik, Bazen behin izeneko ipuin kontaketa egongo da Arrosadiako udal liburutegian. Bazen behin ipuin kontaketa egingo du Maitane Perezek ordubetez. Istorio berri eta ziraragarriak kontatuko dizkie txikiei, mota eta toki guztietakoak. 4 eta 8 urte bitarteko haurrei zuzenduta dago jarduera. Bestetik, korrika kulturalaren Siberua kantuz loraturik ikuskizuna egongo da Gaiarren. Siberua kantuz loraturik loraldiaren produkzio berria da. Zuberoako kantu tradizionala ikuspegi garaikidez blaiturik eszenaratuko duen sentikaria. Basa aireak, kantuak, irudiak uztartzen dituen ikuskaria da.
Arratsaldeko 7etan Gaiarre antzokian. Sarrerak 7 eurotan. Jarraian, eta gauetik euria, liburuaren aurkezpena egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean. Sanduzelaiko liburutegi publikoan, euskarazko irakurle txokoan, Fertxu Izquierdok eta gauetik euria bere azken eleberria aurkeztuko du eta ondoren eztabaidatuko dute. Arratsaldeko 7etan izango da eta publiko osoari zabalik egongo da jarduera. Bukatzeko, bertso jaialdia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan, Iruñean. Bertsoaroaren programazioan bertso jaialdia eginen dute ostegunean. Arratsaldeko 7etan abiatuko da saioa, Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrerak 5 euroan salgai Naeren webgunean. Andoni Egaña, Ane Zuazubizkar, Joanes Ilarregi, Jone Uria, Saatz Karasatorre eta Xabat Ilarregi izanen dira bertsolariak. Eta gai jartzailea Ainhoa Larretxea arituko da. Ostiralean, Eichmann Jerusalemen liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñean. Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen, gaizkiaren utxaltasunaren gaineko txosten bat liburua euskaratu du Koro Navarrok eta Mario Zubiaga Garatek idatzi du hitzaurrea. Arratsaldeko 7:30 Karrikiri elkartean zientzia politikoetako irakasle Mario Zubiagak liburua aurkeztuko du. Larunbatean alde batetik biltokiko txotx eguna egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Biltokik txotx eguna ospatuko du otsailaren 24ean. Astigarragako Izeaga sagardotegira joango dira. 12etan aterako da autobusa eta gaueko 11etan itzuli. Bazkaria eta autobusaren prezioa 60 euro ingurukoa izanen da. Izena emateko idatzi hurrengo WhatsAppean. 6 bederatzi 612-124. Bestetik, Bali Berdea egurrezko akuariuma tailerra egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean. Bali Berdea sormen lantegiak antolatu dituzte kaligramak eta art zinkok aurrentzat. Hainbat proposamen landuko dituzte margoekin, koloreekin eta formekin jolasteko. Egurrezko akuariuma sortuko dute. Arratsaldeko 5:30 abiatuko da saioa, Sanduzelaiko Zibiboxean. 6 eta 11 urte bitarteko haurrei zuzenduta dago eta 10 leku daude tailerrean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, BNG-ren igoera handiak ez du Galiziako Alderdi Popularraren gehiengo absolutua saihestu. Alfonso Rueda Popularrak Xuntako buru izaten jarraituko du, naiz eta 42 eserlekutik 40ra jaitsi. PSG-k behera egin du 14tik 9ra jaitsita eta demokrazia orensana sartu da. Ana Ponton buru duten nazionalistak dira garaile nagusiak. Batuketak Podemosek eta Voxek eserlekurik lortu ez duten bitartean. Argazki nagusian, haur minbiziaren aurkako ikerketarako dirua biltzeko martxan parte hartu zuten 2500 lagunetatik batzuk. Titularrean, minbiziaren aurkako ausartak, lasterketaren arrakasta kaltetutako adingabei laguntzeko. Erdiko berrian, lanaldi jarraitura aldatzeko bozkaketak hasi dira. Ezkerreko berrian, alde batetik, Budimirrek Arrosa, Sabino eta Bergarako ligako gol errekorra arriskuan jarri du. Beste alde batetik, Asier Martínez, Espainiako txapelduna 7,53rekin eta munduko txapelketari begira. Bukatzeko, Elordik eta Rezustak estu eta larri lortu dute binakako playoff-erako plaza. Eskuineko berrietan, alde batetik, Kastejoni omenaldia Gamazadaren 130. urteurrenean. Bestetik, deskonexio digitalerako eskubideak 5 urte bete ditu, gutxi beteta. Diario de Navarraren argazki nagusian, Frijo indartuta atera da Galiziako PPren gehiengo absolutuaren aurrean.
Sozialisten porrota 5 eserleku gutxiagorekin eta BNG-ren gorakada nabarmena. Argazki nagusian, gazte talde bat bere mugikorrei begira jolastoki batean. Titularrean, agringabeak eta pantailak. Hobe, eztea debekatzea baino. Familien erdiek ez dakite zer erabilera egiten duten. Ezkerreko berrietan, alde batetik, animazioaren Oscar sariek Robot Dreams nabarmendu dute. Bestetik, Asier Martinezek 3. titulua lortu du 60 metroko hesidunetan. Goiko berrietan, alde batetik, Sarasate pasalekua plataforma bakarraren labirintoaren gakoak. Beste alde batetik, 2000 atleta ausart minbizidun aurrei laguntzen. Gara egunkariaren titular nagusian, BNG-ren gorakada ez da nahikoa Galiziako PPren gehiengo absolutua saihesteko. PSD-Gren beherakadak eta batuketa eta Podemosen desagerpenak ez dute laguntzen nazionalisten jarduera ona. Ruedaren garaipenak oxigenoa ematen dio Frijori, bai Sánchezen aurka bai bere alderdiaren barruan. Argazki nagusian, egiari zor omenaldia egiten atzo Zizurkilgo monolitoaren aurrean. Titularrean, egiari zor elkarteak tortura aitortzeko eta konpontzeko baliabide gehiago eskatu ditu. Inoiz zigortu gabeko krimen sistematikoa baita. Ezkerreko berrian, Sanduzelaiko bizilagunek Gabriela Reyesi gertatutakoa argitzeko eskatu dute. Artefaktua atalean, oiz 1985ean Euskal Herriko hegazkin istripu larriena gertatu zen. Gaurko egunez, duela 39 urte, sondikara zioan Boeing 727 batek oiz mendiko antenekin talka egin eta behera jautsi zen. Inguruko bizilagunek ez dute ahaztu. Barruan zihoazen 158 pertsonak hil ziren. Beheko berrietan, alde batetik, Euskalduna 25 urteko bidaia. Euskalduna jauregiak 25 urte bete ditu gaur garai batean ontziolek okupatutako lekuan eta arkitektoek amaitu gabeko itsasontzi gisa proiektatu zuten eraikin batean, eraldatzeko gaitasuna izan zezaten. Haien aldaketen, istorioen bizitzen berri ematen dute mende laurdena daramaten 4 langilek. Bestetik, Erkiagaren erakustaldia Goikoren azken dantzaldian. Aritz Erkiaga eta Jon Ibarluzea izan ziren atzo Gernika Winter Seriesen 3. edizioko irabazleak. Gernika Winter Seriesen 3. edizioko irabazleak. Ispasterkoak txapelketa biribila burutu zuen. Atzean, Markinakoak lagunduta. Saiatu arren, Iñaki Osa Goikoetxeak bere agurrean eta Unai Lekeriagabe askoak ezin izan zieten aurre egin. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Budimir eta 10 gehiago. Osasunak 2 eta huts irabazi zuen Kadizen aurka, larunbat arratsaldean Sadar futbol zelaian jokaturiko norgehiagokan. Garaipen horren ondotik gorritxoak 11garrenak dira sailkapenean, 32 punturekin, jaitsierarekiko 15eko aldearekin, eta mailari eutsiko diotela ziurtzat jo daiteke. Eskuineko berrietan alde batetik Orreaga Fundazioko kidea den Koldo Amatrieren hitzetan, ulertezina litzake erorien monumentua zutik mantentzea. Bestetik, azken asteko erasoak salatu dituzte Iruñeko auzo unitateetako langileek. Alde Zarreko eta Mendillorriko gizarte langileak erasotu dituzte azken astean. Langileek elkarretaratzea egin dute udaletxe aurrean segurtasun gehiago eta haien lanpostuen arriskuak onartuak izan daitezkela eskatzeko. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, astelena, goizean hodeitsu agertuko da zerua eta euri pixka bat egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Hegoaldean, berriz, batez ere Nafarroan, hodeitza saretuago eta ateri egongo da. Arratsaldean, berriz, giroa argituz joango da.
atertu eta ostarte zabalak irekiko dira, baina ipar-ekialdean hodeiek gehiago iraungo dute. Haizea iparraldetik ibiliko da, biziago arratsaldean eta batez ere Ebro ibarrean, eta giroa freskoagoa izango da. Bihar, asteartea, eguzkia bueltan izango da. Hodei hondarrekin eta behe-lainoarekin hasiko dugu eguna, baina goizak aurrera egin ahala desegiten joango da. Eguerdirako giro eguzkitsua nagusituko da, goi hodei fin batzuekin. Goizean haizea ahul eta aldakor ibiliko da, eta arratsaldean ekialdekoa eta ipar-ekialdekoa. Temperatura maksimoak igo egingo dira eta 15-18 gradu artekoak izango dira. Minimoak berriz baxuagoak izango dira eta baliteke izotza egitea Araba eta Nafarroako zenbait tokitan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Xabi Kamarerorekin gaude, Urt taldeko partaide dena. Kaixo, zer moduz, arratsaldeon? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, esnatzean izeneko diska berria atera duzu, ezta? Eta martxoaren 15ean, okerrez banago, zentral aretora etorriko zarete, ona Iruñara, ezta? Bai, martxoaren 15ean, zentral aretoan, bai, areto txikian, uste dala. Eta bai, bertan izango gara gure diska aurkezten, baina arte Bilbon eta Madrin izan gara, eta horrengoa hemen Iruñean izango da, bai. Oso ongi. Eta, bueno, disko berriarekin hasi baino lehen, eta honen birarekin sartu baino lehen, kontatu iguzu pixkat taldearen inguruan. Noiz hasi zineten talde moduan? Berez taldea sortu zen 1988 urtean, hor hasi ginen ensaiatzen, eskolako laguna ginen, eta bueno, talde ginen bezala, bertsioekin, eta beste talde batzuen abestia jotzen, eta hortik 2 urtetara, 3 urtetara, 91, bueno, erabaki genuen gure burua entzuteko grabaketa bat egitea, eta garai hartan egiten ziren kaseteak, maketak, eta asteburu batean egon ginen hori grabatzen, eta bueno, guretzako izan behar zuen kaseta bat izatetik, nahiko soinu ona atera genuen, eta erabaki genuen hor zabaltzea, leheno garai hartan tabernetatik, eta banatzen ziren maketak. Eta gure harridurarako gustukoa izan zen, eta gehiago eskatzen ziguten, eta hor hasi izan dena mugitzen, eta hasi ziren kontzertuak ateratzen, eta hortik denbora batera, kontzertu batean Gor taldeen disketxe Nafarrak eskaini zigun diska bat grabatzeko aukera, eta hortik aurrera sartu ginen disketxen mundu horretan, eta urte oso politak izan ziren, oso paroak, eta beti oso eskertuta sentitu gehaz, badago jende asko, gure musika nolabait urte guztietan barneratua izan duen, ez? Eta, hor egon ginen kontzertua jotzen, eta gero eten bat egon zen 2003 urtean, hor egin genuen kontzertu, amaierako kontzertu bat. Eta ez genuen espero, baina, taldekide aldaketa batzuk egon ziren lehenago, 2013 urtean berriro elkartu egin ginen. Zeintzuk jarraitzen duzu hasieratik? Hasieratik, bigarren atal honetan, hasi ginenean, hasierako berdinak jarraitu genuen, baina beharrak desberdinak ziren eta aldatzen jundia partaideak. Eta gaur egun gaude Ander Hurtado Saratxo baterian, Dani Vicente gitarran, Jorge Sánchez baxuan, eta ni ahotsa eta gitarrarekin. Talde honekin 7 urte daramagu elkarrekin, talde, pertsona talde honekin bai.
Eta hasiera batean, ze motatako musika jotzen zenuten? Bueno, Estilo. Bai, estilo desberdinak jorratzen genituen, gustuak ere nahiko desberdinak ziren. Eta ez dugu mugatu inoiz gure musika beti irekiak izan geha eta sortzen ziren ideiak saiatu alegintzen ginen abestiak egokitzea sortzen ziren ideia horren inguruan, ez? Eta bai egia da heavyaren mundutik eta oso gustoko genuela bai hasierrek eta biok eta hor influentzia handia izan genuen hasiera batean, baina rock, pop, heavy horre nasketa handia egon da urteetan zehar. Eta gure diskoetan beti ikusi izan da, nola egon diran estilo desberdinak diska baten barnean ere, eta diska desberdinetan evoluzio bat ere egon da. Eta gaur egun, mantentzen dugu esentzia, nik esango nuke, baina bai egia da soinu aldetik eta nahiko eguneratua dela orengo lan hau. Eta hor garrantzia handia izan du Danik gitarjoleak estudioa badu eta bertan grabatu dugu eta bere influentzia produzio mailan eta lifti moduko bat egin dio taldeari azken lan honetan. Eta hemen daukagu diska, esnatzean diskoaren portada bitxia. Zein da honen esanahia horrela buru bat eta hemen zuhaitz baten modukoa, ez? Burutik ateratzen. Interpretapena beti gustatu izan zaigu jendearen eskutan ustea. Portada azala Josu Torrealdaik egin zuen diseinua. Guk ideia batzuk eman genizkion eta nik esango nuke portadan agertzen den imagina pixkat laburbiltzen duela barnean dagoen lana, ez? Bai musika aldetik eta bai hitzen aldetik ere. Lan hau saiatu geha lan honen begirada esan daiteke barnetik egindako begirada bat dela, ez? Kanpora begira egindako zerbait izan baino barnera begira egindako lan bada. Eta esanez bezala barruan baditugula altxor asko, norberak, pertsona bakoitzak baditugu altxor asko hor lantzeko eta erantzunak kanpoan bilatu beharrean barnera begiratzean erantzun asko izan ditzakegula. Naiz eta inertziak eta gizartean eramaten gaituen laguntza eta galderak eta dena kanpora begira izatea, ez? Bai gaur eguneko inteligentzia artifiziala eta holako historiekin badirudi beharrak sortzen dizkigutela gure kabuz gauzak ez egiteko, ez? Eta pixkita bat horren inguruan dijoa. Polita. Eskerrik asko. Noiz hasi zineten disko hau ekoizten edo? Lana 2023 urtean zehar izan da, egina. Eta hori, ensaiatzen dugun lokal berdinean Danik gitarjoleak hor estudioa dauka, Polo Sur estudioa. Eta beste lanekin konparatuta, erlojuari begirako lan bat izan beharrean, patxada sartu dugu, hastia izan dugu esperimentatzeko, tresna berriekin ere lantzeko, eta zentzu horretan hasieratik maketa ideiak entzun ahal izan ditugu disko bat izango balitz bezala. Eta horrek asko lagundu digu osagai berriekin ere jolasteko. Eta hor, produkzio lanean bai dago lan oso ederra, hor Danik egin duena. Eta, 7 abesti hauetan, giro desberdinekin jokatu da, sintetizagailuekin ere ausartu geha horren honetan. Eta oso pozik, emaitzarekin. Eta nola izan da sormen prozesu honetan, nola moldatu zarete eguneroko lanean? Nola izaten da zuen eguneroko hori? Modu desberdinetan.
abesti guztiak ez dira berdin izan. Abesti batzuk sortu dira melodia batetik, beste batzuk sortu dira estruktura batetik, beste batzuk letran ideia batetik. Ez etxia bestia adibidez, Iñaki Lazkanoren hitz batetik, hortik sortu ziren melodiak eta estruktura sortu zen. Beste batzuk, egia esateko, diska honetan izan da bizkat denetarik. Garai batean beti izaten zen, melodia batetik hasten zen dana, eta gehienetan sortzen dira bestia gure kasuan behintzat basikoatik, izan daiteke melodia bat bakarrik, edo gitarrakin melodia eta hitz parte bat. Eta beste batzutan hitzetik hasita. Eta, diska honetan pixkat denetarik egon da. Eta zer izan da gauzarik zailena? Zein? Gauzarik zailena. Gauzarik zailena... Prozesuan eta gero ere kaleratzerakoan. Agian zailena izan daiteke, egia da, guk utzi genuenean taldea, utzi genuenean eten hori egon zanean 2013 arte, hor. Aldaketa handia egon zala musikan munduan sare sozialetan, eta, guk utzi genuenean hori ez zegoen oraindik. Eta bueltatu ginenean, konturatu ginen, jendeak informazioa edukitzeko, taldearen informazioa edukitzeko, ezinbestekoa zala sare sozialen arloa, mundua, ez? Eta, horretan pixkanaka oraindik oso txikia gea hor, eta batzuetan jakinarazteko jendeari kontzertuak izango ditugula edo lan berria, ez da erraza izaten. Eta, baina ikasten ari gara, oraindik olako esperientziak ere oso berriak dira niretzako. Beste taldekide batzuentzat gazteagoa dira eta gehiago ulertzen dute guzti honetaz. Baina, bai oso eskertuta nagoela ni, abesti berriak egitean, bai zaila da, jendearen gana heltzea, eta are gehiago talde berrientzat, ez? Talde berrientzako ikusten dut oso zaila izan behar duela jendearen gana heltzea, ez? Eta guk, sortea izan genuen gure garaian heldu ginelako jendearen gana, eta azkenean estimulo gehiegi daude orain. Eta orain hori da. Leheno, genituen gauza konkretu batzuk, baina gaur egun informazio gehiegi dago. Eta estimulu, estimulu guzti horiekin azkenean lan konkretu batean aritzea oso zaila da. Oso zaila da, leku guztietatik informazioa aurkitzen dugu, eta orduan gaur egun norbaitek lan bat eskuetan duela, horrek lehen baino askoz ere garrantzia handiagoa du. Eta norbaitek entzuten duenean lan oso bat, gaur egun eduki dezake igual garai batean zuena, baina garrantzi gehiago, ez? Horregatik, askoz ere zailagoa delako gure burua bertan finkatzea. Baita aukera gehiago daude, ezta? Eta aukerak danak, ezta? Sakeleko mugikorrean hor daukagun mundu guztian egiten diren musika motak, pelikulak, informazio guztia. Eta hortik desberdintzea eta joerak eta moda eramaten gaituzten guzti horretatik baztertu edo aldendu eta zuk bakarrik entzun edo ikusi nahi duzun hori aukeratzea, hori oso zaila da, eta oso garrantzitsua esfortzu hori egitearena, ez? Talde berriak ezagutzea, eta sortzen diren talde berriei beren aukera hori ematea, kontzertu batea joten, edo euren musika besti osoa entzuteko aukera emanez, ez? Bai, erronka handi bat da, gaur egun hori, bai. Eta arlo honekin jarraituz, diska fisikoaz aparte, beste formatu batetan edo batzuetan kaleratu duzue?
Bai, aurten vinilo moduan ere kaleratu dugu. Pixka bat, hau pixka bat ere lotuta dago hitz egiten ari garenarekin. Gure 1982an eta 1984an gure lehenengo bi diskak viniloan egin ziren. Garai hartan viniloak eramaten ziren eta kasetak. Eta ondoren hasi ziren konpaktuak, ez, CD moduan. Eta berreskuratu nahi genuen pixka bat viniloarekin sortzen zen ritual moduko bat, ez, hartzen zenuen diska, portadak garrantzi handiagoa zuen, plastikoa kendu, zabaldu. Azkenean prozesu guzti horrek ematen zion garrantzi handia lanari, ez. Bai. Gaur egun digitalean hor daukagu dana, baina gelditu dira hor tartean zenbait ikutzearena, zenbait zentzu gelditu dira alde batean. Eta viniloarekin pixka bat hori berreskuratzeko ideiarekin, eta badago jendea viniloa entzuten duela eta berreskuratzen ari dena. Eta aurten horrela egin dugu. Oso ongi. Eta, noiz kaleratu zen azkenean diskoa prozesu horren ondoren? Prozesu horren ondoren kaleratu zen 3 hilabete. Azaroan? Bai, azaroan 17an egin genuen aurkezpena. Bai, eta hori, 3 hilabete da noski horre. Eta nola doa bira, zer moduz? Gu oso pozik. Orain kontzertua Bilbon izan genuen lehenengo, harrera oso polita izan zen, aretoa bete egin zen, eta jendeak oso gustora entzun zituen, eta abestu zituen abesti berriak ere. Gero Madridetik pasa ginen, eta esperientzia oso polita izan da baita. Eta oso ederrak entzuten egia, diskaren inguruan, poliki, eta gu lanarekin oso gustora gaude, eta gero datorrena gustora jasoko dugu. Primeran. Eta, esan dugun bezala, esnatzean da diskaren izena. Zein da esanahia edo zergatik jarri diozue izena hau? Jaiotzen garen momentutik pertsona guztiek ditugun esperientzien arabera, eta pixkanaka esnatzen goaz momentu desberdinetan, ez? Batzuk oso azkar, beste batzuk denbora gehiago behar dugu, baina bai bizitzaren prozesu horretan esnatzeko modu eta momentu desberdina daude, eta bai esperientzia baten aurrean, kontziente egiten garenean, zenbait esperientzien inguruan, momentu guztietan esnatze bat dago, ez? Eta, azkeneko urte hauetan gertatu diren gauzekin ere, nolabait egin gaitu pixka bat buruan genituen idei asko, pixkatan gazgora jarri dira, eta esnatze bat bezala ere izan da. Zentzu oso irekia da, oso zabala, eta bakoitzak, pertsona bakoitzak, bere momentuan eta bere prozesuan gertatzen den gauza bat da. Egunero esnatzen gara, lo hartzen dugu, esnatu, eta gero egunean zehar, esperientzien barnean hori ere gertatzen da. Esango zenuke taldearen ere esnatze bat gertatu dela? Lan berri bat aurkezten duzunean, azkenean nik uste lan horretan ahalegintzen zarala erakusten urte horretan edo denbora horretan jaso duzunaren laburpen bat, ez? Nik uste lan bat ateratzen den bakoitzean, esnatze bat badagoela, ahalegintzen zea duzun honena eskaintzen, eta esan daiteke beste esnatze bat egon dela. Disko honek 7 kanta ditu, ezta? Eta zuretzako badago berezirik? Egia esan 7 abestiak entzute ditutola oso gustora. Zaila egiten da abesti bat aukeratzea.
Baina, bueno, adibidez esnatzean abestia, diskari izenburua ematen dion abestiak, niretzako ere, ez dakit, transmititzen didana eta ere oso berezia da, eta baina ez zaigu gustatzen horla abesti baten inguruan beste batekin, baina semeak eukitzea bezala, semeak dituzunean. Azkenean dana maite dituzu, baina bakoitza baditu bere izaera, denek dute bere alde ona eta alde zain hain ona, baina, esnatzean abestia adibidez, oso berezia ikusten dut besteen artean. Eta, orain esan duzun bezala, aurkezpen birarekin zaudete, ezta? Eta zelekuetan egongo zarete? Martxoaren 15ean Iruñean izango gara, esan dut, zentral aretoan, sarrera oso gutxi gelditzen dira. Eta ze ordutan izango da? Eta 9 aldera uste, ateak 8:30 irekitzen direla eta kontzertua 9:00. Gero izango gara Baionan, apirilaren 20an, apirilaren 30ean Donostian, eta gero Gasteizen maiatzean hasieran. Momentu soilik ditugu eta gero aurrera begira, ateratzen joango dira beste data berri batzuk, sare sozialetan eta bai. Oraindik daukazue ibilbidea, diska honekin. Bai, gustora, jende aurrean, azkenean diska bat egiten denean, gero momenturik bereziena izaten da, jende aurrean aurkezten duzunean. Eta, guzti hau egiten den lana, konposatze lana, grabatzearen oso politia da, oso ederra, baina gero jende aurrean aurkeztearen momentu hori da agian benetan bilatzen duguna edo horren zai gaude, ez? Ze hor sortzen den energia eta oso berezia izaten da. Gehien bat aretoetan, jendea doalako, berak nahi duelako eta taldearekin momentu hori pasatzea nahi duelako, ez? Eta etorkizunean, esan nahi bira eta gero, planen bat duzue edo... Ez dakigu, ez dakit, momentuz gustora gaude, taldekideak, konposatzeko prozesua baintxe amaitu dugu eta kaleratu dugu diska. Orain, kontzertuak ateratzen badira, primeran, azkenean gehien gustatzen zaiguna kontzertuak ematea da eta jendearekin kontaktu hori bizitzea da orain bilatzen duguna, gehien bat. Eta gero pixkanaka, idei gehiago sortzen badira, beti lan berriak eta sortuko dira, benetan sinisten dugunean egiten ari garen lan horretan, ez? Diska honen kasuan bezala, argi genukanean lan politia genuela, erabaki genuen kaleratzea, eta etorkizunean ikusiko dugu. Momentu zuzenekoaz disfrutatzera bai. Primeran. Bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun. Zuei eskertzea gonbidapenagatik, eta gonbidatu eta Iruñara etorri nahi duenarentzat, sarrera oso gutxi batzuk gelditzen dira, 10-15 bat, eta kontzertuan elkarriko zu dugu, eta zuei mila esker gonbidapenagatik. Mila esker zuri gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea jendea animatzen den, eta hemen erakusten dugu azken aldiz diskoa, eta ea jendean ematzen den, eta erosten dituen azkeneko sarrera horiek. Eskerrik asko. Ondo izan. Berdin, besarka bat. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur!
Itzul zaitez, itxi begiak, ireki bihotza. Itzul zaitez, itxi begiak, ireki bihotza. Ametsak iskali dira, damuaren aparretan. Itzarrak itzali dira, zure beki ospeletan. Ez etxi, ez gaur ez bihar ez da etzi. Ez etxi, ez etxi, ez gaur ez bihar ez da etzi. Ez etxi. Maite zaitudala, sinetxi. Itzul zaitez, itxi begiak, ireki bihotza. Itzul zaitez, itxi begiak, ireki bihotza. Galdu dira gure kantak, hiri honen postaletan. Esperantza preso dago, zure abatxiunetan. Ez etxi, ez gaur ez bihar ez da etzi. Ez etxi. Ez etxi, ez gaur ez bihar ez da etzi. Ez etxi. Iraganaren taupada, gaitzetxi. Maite zaitudala, sinetxi. Ez etxi, ez gaur ez bihar ez da etzi. Ez etxi. Maite zaitudala, sinetxi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina, Eta argiaren fakturan aurreztea. eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.